Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun umiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula, jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz, oi jainko, gure arimen onerako gorputzaren heziketa agintzen diguzu. Lagun ezaiguzu pekatutik ihes egiten, eta zuk maitasunez agindua bihotzez betetzen zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Danielen liburutik. Jauna, jainko handi eta ikaragarria, zuk ituna gordetzen duzu eta leiala zera maite zaituztenekin, eta zure aginduak betetzen dituztenekin. Baina guk pekatu egin dugu, gaiztoak izan gera eta zure aurka jaso gera. Zure agindu eta erabakietatik baztertuz. Ez dizugu jaramonik egin zure zerbitzari profeten esanei. Hauek gure errege eta buruzagiei, gure arbaso eta herri guztiari zure izenean hitz egin dietenean. Zu jauna zuzena zera, gu berriz lotsa gorritan gaude. Hola gertatzen zaigu gaur guri, Judako jendeari, Jerusalengo bizilagunei eta Israel osoari, hurko eta urrunekoei, zurekiko desleial izateagatik beste lurraldeetara sakabanatu dituzunei. Bai jauna, lotsa gorritan gaude, gu eta gure errege, gure buruzagi eta gurasoak pekatu egin dugu zure aurka, baina zure aurka jaiki bagera ere, zu jauna gure jainkoa errukiorra zera eta barkatzen dakizuna. Ez dugu entzun jaunaren gure jainkoaren hitza, bere zerbitzari profeten bidez eman zenigun legearen arabera jokatzeko. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa. Ez jokatu jauna gurekin gure pekatuen neurrira. Ez gogoratu gure kaltetan gurasoen pekatuak, betorkigu laster zure errukia, oso zoritxarreko bihurtu gera eta. Ez jokatu gurekin jauna gure pekatuen neurrira. Izan zakiguz lagun jainko gure salbatzaile, zure izenaren ederragatik, atera gaitzazu eta barkatu gure hobenak zure izenagatik. Ez jokatu gurekin jauna gure pekatuen neurrira. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren Ebanjelioa. San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zien ikasleei, izan zaitezte errukior, zuen aita errukior den bezala. Ez gaitzetsi inor eta jainkoak ere ez zaituzte gaitzetsiko. Ez kondenatu eta ez zaituzte kondenatuko. Barkatu eta barkatuko dizue. Eman eta emango dizue. Neurri betea, sakatua, estutua eta leporainokoa emango dizue altzora. Izan ere, zuek zein neurriz hartuz, halakoz neurtuko zaituzte jainkoak. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusek bere antzera errukior, ulerkor, bihotz zabal izatera gonbidatzen gaitu. Ez zorrotzak, ez gogorrak, ez ulergaitzak, besteek egiten dituzten hankasartze, akats, pekatu eta gauza txar guztiekin. Horrek ez du esan nahi ontzat eman behar dugunik gaizki dagoena. Horrek ez du esan nahi irizpide zuzenik eduki behar ez degula. Baino bai, batez ere damua dagoenean, batez ere giza ahulezia sumatzen denean, ez du nahi Jesusek halako gogorkeriz, halako zorrozkeriz joka dezagula edo trata ditzagula besteak. Denok egiten baititugu hanka sartzeak. Eta guk egiten ditugularik nahi izaten dugu bestek barkatzea, ulertzea, ez gogorrak izatea. Eta horixe gogorazten digu Jesusek. Besteekin erabiltzen dezuen neurriz, neurtuak izango zerate. Eta hori esaten digu ez gu ikaratzeko, baizik eta umilak eta bihotz zabalak gu izan gaitezen. Horixe da Jesusek nahi duen azken finean gogorkeri eta zorrozkeri guztik soberbiatik, harrokeritik baitatoz. Uste baitegu besteek baino hobeak gerala, guk halakorik sekulan egingo ez ginukela, eta nola dan posible ez dakit ze gauza, ez dakit ze hanka sartze, ez dakit ze pekatu edo egitea. Baino Jesusek nahi du umilak izan gaitezela. Ongi jokatzen baldin badegu, jainkoari eskerrak ematea. Eta gaizki jokatzen dugunean barkazioa eskatzeko gauza ere izan gaitezela. Baino horretarako prest egon behar dugu besteak barkatuz, besteak ulertuz. Horixe da eskatzen diguna gure jainkoari. Entzun jauna, bihotz onez gure otoitzak, eta atera itzazu lur honetako liluretatik, zure erreinuko misterioen zerbitzari egin dituzunak, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jaungoiko gure jaunari, egoki da eta zuzen, egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz, santu jaungoiko ahal guztidun beti ereko horri. Guk zuri eskerrak ematea nahi bai duzu, penitentzia eginez eta jan edanetan neurri hartuz. Horrela gure pekatari harrokeria hezirik eta gosedilnei jatekoa emanez, zure bihotz zabalaren antzeko izan gaitezen. Horregatik, aingeruen guztiekin batean, bihotz batez, gorespen hau kantatzen dizugu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zero-lurrak beterik dauzka zure dizdirak, hosana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, hosana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Har ezazue eta jan guztiok hontatik, hau nere gorputza da ta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez. Har ezazue eta edan guztiok hontatik, hau nere odolaren kaliza da ta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure aita santu eta gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere harri itzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun Jainkoaren ama Maria Birjina doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gores zaitzagun Jesucristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jainko Aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun gure Aita, zeruetan zenana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun hontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Amen. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesucristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea da erregetza, zurea da ospe eta indarra, orain eta beti Jesucristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jaungoikoaren bildotsa zuk kentzen duzu munduko pekatua erruki jauna, Jaungoikoaren bildotsa zuk kentzen duzu munduko pekatua erruki jauna, Jaungoikoaren bildotsa zuk kentzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen, Jaungoikoaren bildotsa hona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren mahaira deituak jauna, ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baina esan zazu hitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jaunartze honek garbi gaitzala jauna pekatutik eta zeruko zorionean partaide egin Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedeinka zaitzatela jainko guztialdunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jaungoikoari.